bi, hiru, 23. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika. Aurten beste urteetan bezala, gure kampusak kilometro bat erosi du korrikarako. Hau da, hain zuzen ere, Deustok erositako kilometroa hemen Donostian. Manes gure ikaslea izango da kilometro honetan lekukoa eramango duena. Nola sentitzen zara? Bueno, netzat hori bada Deustuko Unibertsitatea bere lekukoa ematea korrikan. Netzat iruditzen zait oso garrantzitsua dela holako ekintzetan parte hartzea. Eta Deuston, garrantzitsua iruditzen zait Deuston bertan parte hartzea. Eta nola prestatu zara? Bueno, baina korrika pare bat aliz pasan herritikan, Hernanitik, eta bertan parte hartu dut hor entrenatu naiz. Egia esan da gutxi eta bihotzez prestatu naiz. Korrika egiteko ez naiz prestatu. Pixka kilo egiten dut oso gutxi, eta horrekin nahikoa. Baina prestatu duena da burua, segitzeko euskara bultzatzen eta lehenengo hitza mundu guztiari lehenengo aldiz euskaraz egiten. Oso pozik, hau 2 urtean behin pasatzen den gauza bat da eta gogoz. Gustoko duzu aurtengo abestia? Egia beste urtetako kanta batzuk gehiago gustatu izan zaizkitela, baina uste dut erakargarria izan daitekela norreundu gazteentzat. Bueno, abestia aurten uste dut guztiak harritu gaituela. Behin entzun da badauka arro herri korrika hori pixkat buruan gerditzen zaizula, eta bideoarekin gildituko nintzateke. Abestia, letra ondo ez dakiz zer da, baina niri adierazten didan asko da, arro herri esate horrek berriro, lehen esan dudanaren antzeko zeo zer esan nahi dut, arro sentitu behar garela euskeraz egiteaz, eta ez lotxatuta. Eta bagoaz, eta hemen ditugu Deustuko Unibertsitatekoak korrikalariak zerat, ez da? Bale, hemen ez da beharrezkoa, hori da, suabe, poliki, geratu gabe aurrera, grosen barnera ja, bagoaz, Deustuko Unibertsitateak daukalekukoak gozatu zuen momentua da, eta lasai, badakigu korrikalariak zeratela,